Herriko haragiaren astea antolatu dute tokiko abelburu haragia hobeki ezagutzeko xedez. Sukaldari bakoitzak bere manerara sukaldatu eta eskainiko du plater edo menua iparraldeko hainbat jantoki eta kantinetan. Arratsalde on ikus-entzuleok eta Urruñan ere egongo gara gaur euskararen inguruan hainbat ekimen egin bai dituzte asteburuan euskararen nazioarteko egunaren bezperan, baina lehenik Parisera joko dugu bertako legebiltzarretik zentsura mozio zarata bai dator. Ongi etorri. Michel Barnierren gobernuaren aurkako zentsura mozioa aurkez dezake atxaldeuntan ultraeskuinak. Horrelaxe iragarri du alderdiko buruak. Izan ere, Asanblea Nazionalean gizarte segurantzako finantziazio lege proiektua eta 2025ko finantza lege berria pasen nahi du gobernuak arratsaldean. Atzor arte egon zen lehen ministro Alepenekin azken doikuntzak adostu nahian. Kontzesio berriak lortzearen truke emanen diote babesa eta une honetan alderdiak bilduta dauden arren azken unerarte 29 txiru artikuluaren bidez pasako luke lege proiektua gobernuak. Lotsagarria ezkerraren iritziz eskuin muturrari behin eta berriz men egin behar izatea. Barne lehen ministroak bere burua salbatzeko opari asko egiten dituela eskuin muturrari, harrigarria da, lotsagarria da. Ezkerrak jada esana zuen akordiorik gabe eta 29 txiru artikuluarekin pasako balu lege proiektua zentsura mozioa aurkeztuko dutela eta beraz ultraeskuina batuta gobernua eroriko litzateke botere hartu eta 3 hilabetera beraz. Mozioak mozio itxura guztien arabera funtzio publikoko sindikatueko ostegunerako deitu duten greba mantenduko dute. Loraldi berri disko eta liburu azokaren 3. edizioa eginda Urruñan, aurten ere. Euskara bultzatzeko eta plazan agerdezan euskara ere hor dela. Euskaldunak garela, baina euskara ere hor dela. Eta literatura pixka bat eskaz dugu. Eta orduan aldekuzitan badira literaturak frantsesak, ingelesak eta nahi duzuna. Eta euskalduna da eskaz. Eta eskasa hori betetzeko pixka bat, Urruñan ere egin dugu azoka hau. Azoka berria izan arren, errotzen ari dena pausuz pausu. Argitaletxeak ere gehiozta gehiago biltzen dira, lagutzen digute, eta beraz, beraik ere uste dut plazer bat hartzen dutela, eta pixka bat da egiteko eta ikusteko jendea nola den Durango azoka hintzin. Orduan hori da, behar bada, intxego bat egiteko gizan. Baina Durangoko ezinbesteko plaza zaratago, Lapurdin, Sarako Biltzarra eta ikusi-mikusi azokak, Ziburuko Euskal Liburu eta Disko azoka eta Urruñako loraldi berrirekin, izenari men eginez, loraldi bat nabarmendu daiteke. Bai, uste dut berpisten ari dela. Zenta eskaz hori ere bada, eta orduan beharrezkoa da nire ustez, ez dugu aukerarik. Orduan behar dugu hori segitu, hori euskara bultzatu hori, eta argi dezaten edo argi izan dadin bederen jendena artean euskara bizi dela. Azaroaren 22tik abenduaren 3 egiten den euskararen urtaroen karietara Urruñan Escape Street bat antolatu dute asteburuan, euskara hilda izenburupean. Herrikoetxeak hainbat ekimen antolatu ditu eta Urruñako elkarte batek Maita Kulturak proposatu zigun street game hori antolatzea. Nik uste dut gaia gainera bete-betean euskara hilda, galerezko ikurjarekin. Zinez gaia behitz erdigunan ezartzeko aukera paregabea zen. Ekimena esperientziak antolatzen dituen Zarauzko esperientziak enpresak gorpuztu du. Eta aspalditik zuten euskararen inguruan zerbait egiteko nahia. Zer gertatuko litzake euskara hilko balitz? Osea, jendea sartuko dugu hor. Aigea beti euskara bultzatu nahian eta hilko balitz, hemendikan ez dakizen bat urtea, zer gertatuko litzake? Eta pixkat hortikan sortu zen. Gogorra intzan hasieran izena, Baina pixka da, pixka barrurago ikutu eta bihotza ikutu eta esan aber. Hemen egea eta hilko balitz, zenbat gauza galduko genituzke edo, pixka jende egite du hortikan pentsatzea, bai. Eta gogo eta hori Escape Streetaren bitartez bideratu dute. Hau da? Formatua da escape room bat dena, alegia daude enigma batzuk gainditu beharra eta da ordu bete. Hori da escape room bat, da espazio itxi baten. Eta Escape Street da kalean. Formatu berdina, ordu bete dago,
eta enigma batzuk burutu behar dituzte ordu betean, eta beti da horreto bat, helburu bat dago atzetik, escape room batian bezala. Edozein moduz, toki itxietan talde bakarrak parte hartzen du, kalean aldiz. Hemengo kasuan, dia 8 talde batea. Eta horren, gehienez 40 pertsona. Da formula bat, herria ezagutzeko, beste puntu batetik. Jendiakin interaktuatze deu, lekuko espazioakin. Eta hau guztia adin guztietako publikoari zuzendua. Azkenian gertatzea hemen, familian kontura ekartetuzte umiak, eta azkenean helduako beto pasatze umia baino. Eta esperientzia hauek antolatzeko beren webgunean aurkitu ditzakezue esperientziak.com orrialdean. Gaztetxe berria inauguratu dute Urruñan, ekimenaren sustatzaileek honela urte askotako eskaera gorpuztu dela diote. Borroka anitz eta gero lortu dugu, uste joan egizago izan zela erriko etxe berria eskualdun horrekin, baina ala ere komplikatu izan da, baina azkenean lortu digute lokal bat atxematea, baina orain gustora eta ekitaldia anitz antolatzeko guarekin. Gaztetxe eta ekimen berriari ur gaina izena jarri diote. Bi zentzu ezberdin ditu, orduan dira ur gaina, hemen hor bat gu erlaitzako bista, pixkat, eta gaina hitz joko txiki bat atseman ginuen, zeda kontrakzio bat Urruñako gaztetxea egina, urga ina. Eta irringarri atseman ginuen eta lekuarekin ongi joten zenez, atxiki dugu. Momentuz Lapurdin ireki den azken gaztetxeak herrira hainbat gauza ekartzea espero dute. Dinamika berri bat gaztentzat, eskualarentzat, Urruñan eskuala atxikitzeko ere, eta eskualari leku berri bat emateko Urruñan. Baina eraikina edo bastimendua bakarrik ez, kanpo aldean ere hainbat proiektu garatzeko espazio zabala izanen dute. Eta gaur bezala eguraldionarekin, pozik gira. Hainitz ikusten dugu minigolf bat, futbol terreno bat, gauza nintz egiteko aukera dugu bai hemen. Inaugurazioan kuskustu kalaiturik, zikiro jana izan dute, eta Ilunabarrean kaskatu, kuartz eta DJen musikaz gozatzeko parada izan da, eta hemen digoitik ere, herrira proposamen berriak ekartzen jarraitzeko nahia adierazi dute gazteek. Herriko haragia sailak aste osoko egitaraua prestatu du tokiko ekoizleen haragia dastatu eta balioan jartzeko. Marka bat da, herriko, detzen nikia hebenkua, gaiteko jenterpu, hebenko agia dela, eta bai kabarik heben sortu dela, heben biziazik, eta gero heben bai janik. Horrela, egunero jantegi kolektiboetan edota iparraldeko hainbat jatetxetan, herriko haragiarekin egindako menu edo platerak eskainiko dira. Sukaldari bakoitzak bere maneran prestatuko du haragia beti ere herrikoa dela identifikatuz. Dugu aste hori eta aratzero atsematen alduzu plater bat edo sartze bat edo menu bat herriko haragiarekin. Tokiko jana jatearen garrantzia eta hurbileko laborantza eta gure lurraldearen balorizazioa du xede. Egun 300 azale inguru daude herriko sailan engaiatuak. Kontsumitzaileei kalitatezko tokiko haragia zornitzeko eta azlei beren aktibitatetik hobeki bizitzeko aukera emanez. Nahi argitan ezari ere tokikoa jatea biziki importantea dela. Behik gizentazi behar delaik, berdiz bospasei edo zazpi hilabete behi baten gizentaztek, eta hori ez duzu soja argunt sartzen txaltetan, hori berdiz hoi komprinazten laboaier, eta hu ez duzu aizia. Iparraldean kontsumitzen den abelburu haragiaren zati handiena kanpotik etorritakoa dela ohartarazten dute. Horregatik, kontsumitzaileei ere tokien tokiko produktuak, kasu honetan haragia erosteko autua egiteko deia egiten diete. Ustut eta jentek konprinen dezen gue kabarik heben sortu dela, heben biziazten tugila eta heben ehoi dela, egan nahi diz hori eta langile handena bat aiazten tugile bai, gue filera ekinan, eta sustut hori ez zugu galdu behar. Eta ordin heben kabarik heben urrentzen malimatuk eta heben ehaite malimatuk, egan nahi diz hebenko hiltegik beti zabarek egonen dela, eta hiltegik zabarek egoiten malimadia, egan nahi diz beti laboa izan handela eskualerin.
Herriko haragiaren astea abenduaren 2tik 7 iraganen da. Euren webgunean topatu daitezke parte hartzen duten jatetxe eta kantinak. Baionako gabonak abiatu dira inaugurazio ofizialarekin batera zabaldu dira noria aurten 10 metro handiagoa baita artisten merkatua ere. Aurten argitxoen askatzerik gabe, baina argiak protagonista izaten jarraituko dute hainbat ikuskizun eta desfilerekin. Frantziako hainbat hiritan egiten diren argien festivalen antzera, Lyongo argien festa esaterako. En particulier, nous avons été impressionnés par des propositions qui sont faites à Lyon lors de la fête des Lumières. Astebururo izanen dira horrelako hitzorduak abenduan zehar. Animations qui aussi se répartissent dans la ville. Desfileak izan da hiri guztitik zehar jendea sakabanatuko da, ibai hartzeko jende multzoak sortzea ekiriteko. Hain justu aurtengo erronka izanen da, orain arteko argitxoen alternatibek funtzionatuko ote duten ala ez ikustea, jendea erakartzeko. Tout cela va fonctionner pour conserver le flux que nous avons connu. Musika eta piroteknia ikuskizun bat ere izanen da, baita su artifizialak ere. Ikusentzuleok, irudi hauekin amaituko dugu gaurko saioa bihar arte.